pues de hecho, ez dakit ni txapelketa osuen dauden partiduek ikusita esango dalikie aukeratu bat ikusteko, ez dakit ze aterako da, baina aurrez begiratute hau aukeratuko nuke. Bueno, hau xe aukeratu dugu zuentzat, beraz, ea gauzak ongi ateratzen diren, ateratzen zaizkigun, eta denok gustora geratzen garen gaur Labriten. Orain, iragarkiei zabaldu behar diegu leioa bere alagatoz berriz ere hementxetik, Iruñeko Labrit eder honetatik, orain txartu. Bona, hemen gara Labriten, jendea zai oraindik eskuak berotzen, Olaizola eta Irribarria. Nik uste oraindik minutu pare bat beharko dutela, aprobetsa ditzagun. Bi minutu hauek eta ikus dezagun El Nazpeitia prestatu digun erreportaitxo hau. Irribarria bere lehengusuarekin, Aritz Elustondo futbolariarekin. Bona, hemen gara, ba Aritz. Elustondok eta Irribarriak Realak irabaztea nahiko zuten, baina Realak galdu egin du. Bai, gaur aurkaria handi zuen. Bueno, eta hori ikusten ari ginen bitartean, goizuetarra izan entzen. Ez du Irribarria bakarri jokatzen, Bueno, Aimar gehixiago ezagutzen dugu eta erreportaia barkatuko digute Aimar zaleek Irribarria buruzkoa izatea. Aimar aspaldian goi-goian dabil eta Irribarria behetik dator eta, bueno, bai, jendeari ezagutzera ban behar zailo. Hori da, eta Aimarrek olako erreportaiak askotan izan ditu. Eta izanen ditu, hemendik aurrera ere. Baina lehengo batean ere, ez zinan zu urruti, eskerrak zu pilotalekutik abiatzen zinen eta ez zenuen esan zizkiuten guziak jaso jokin, baina epelak entzun dituen eskerrak azkenean ulertu zuten. Ez gaituztela dena zaku berean sartu behar, esan zioten ze, finala hiru pilotari bakarri jokatu altzuten, eta zego eta ez, Olaizolaren izenik etzen inoan ageri, eta ez dakizera da bakizera. Bueno, hori bakizu, jendea norakoa den. Jendea tanetako itxoiten egoten da. Gorria, sakea beraz, ez urdina. Sakea ze esan handia izango du, partidu honetan. Bueno, manago partidu guztita, baina ez dut bentzatzen, ia sake bat berda bera ere botea errestatuko guenik, bai bat eta bai bestea aurrea jungo die. Txapa biltzerakoan, iruditu zait, alderdi gorria zela, baina jasotzerakoan eman entzion buelta, eta urdin agertu du garbi denez, bere ala ikusi baitu Iker zuzenean joan dela saskira. Irribarriak, Jon Apezetxea izanen du botilero, eta Aimar Olaizola ganaia Asier ia beti bezala. Hemen da Jon, ardura hundiak hartzen ari da Jon aspaldian. Da Jon, ja, aspen presa barrun, Kargu garrantzitzu dut, Hemen da Asier Olaizola. Goizuetarra asko da hemen gaur. Goizuetarra, leitza eta inguro hor, dena dominatu edaukazu, Josetxo? Ez, goiz. Dena dominatu, Goizuetarren bat beti, agertzen da nora nahi joan da ere. Igual, igual dio, Australiara egiten baduzu bidaia, aurkituko duzu goizutarra mat. Bueno, Irribarriaren adazakea, ematen du aukeratu duela pilota. Bai, aukeratu. Asteazkenean hemen ginen, pilota autaketan. Eta pilota bat oso mantsoa bereizi zuen, denoi eman zigun atentzioa. Aimarri ere bai, esaten zuen, bueno, ez zuela esan nahi, ez zuela balio, baina pilotari, horrelako pilotari gazpaldi ez zuela ikusi esan zuen Aimarrek. Mantsoa oso lurrean, ez dakit hori den orain aterako duena edo gerorako utzi duen. Bueno, Irribarriaren adazakea, astera partida, elkarri bostekoa, hemen da Iker Irribarria. Airean jarriko alda Aimar. Bai, bai, airen garbi jarriko da. Dudai gabe. Eta erantzun, ezkerrez Irribarria. Luz ederki. Bolea, zezin. Zer leku egiten du mutilonek. Ikaragarri da. Luz egiten da. Gaina pelota jodu oine, lasaitasun batekin da ze, golpe erantzten dion pelotai. Zazpien erain dio bolea sartzea, Pelota hori zigun errobotek garbie bainola. Irtera, bueno, pilota guztiek iruditu zitzaizkia, Aimarrei aukeratu zituen biak ere bai, errebotetik irtera oso biziarekin.
Izakea indartxu esan, naiz de atera, ba hor pelota azkar etorri zaio genia, eta hortikan etzegoen zer handik eginik, baina... Bat eta huts. Hortxean, atzera egin behar, eta iritsiko alda bai. Ikera, Arriaman dio berriz ere, eutxi Aimarrek, Irribarria. Jesus. Eutxi berriz ere, ezkerrez. Horain handia hoa, guzti aldezu nun jarri duen. Eta iritsi egingo da. Ez du asmatu, eta Aimarrek tantoa. Ze tantoa atea duen. Txorie bezala ipin ibili du. Ba, behira, lehenengo oportunidade txikina errepatu du nun sartu dion pelota. Oin, horrela ematen badio, Josetxo, ez pentsatu hori aguantatzie posible danik, Denak horrela eman genen aldizkion. Oin ezaketik eta geuzak aldatu ingo die, eta... Baina ikaragarriek eman dizkio, haure Aimarrek eman duen pelota hau izugarri zen da, Hemen pixka bat, nahi izan du posturakin, engainatu, ostautikan jarri esan ez bezala. Barru aldeti bidali nahi zen deno, ezker pareta pixka bat lagundu egin dio Aimarri. Eta orain sakea Olaizolarena da. Hau pelota hau, bastante salida gutxiago gola. Baina potea badu honek ere. Bai, lurren ondo egini da, behintzek probatu duen momentuen, baina guztien da, jotzen duen momentuen bakarrik. Frontisetik askoze gutxiagoa ateratzen dela. Baina ikaragarriek eman dizko. Kontutan eukidar da, banan-banan askoze zailagoa dela pelota hola jotzea, Parejata atzetik aurrea, ondoa harrapatu eta bar, baina... Demorarik ez baituzu, ez banak ego partidetan. Aimarrek, goitik ongi gurutzatu, bolea ona. Ona? Antxoa, eskunez. Lekutxarrea dizu, Eta ezin. Eztu nahi bezala jo, baina toki oso txarrera. Bera aurreratu azen ia sotamanoaren bila. Bai, eta horreatik gankata etorri zaio, eta gero pelota azkarri biltzea lurrin da ez dira aztik eman. Oin, ze sakerrezto, kutsi aldezu, ze boleak eman dion. Bolea ederra izan da, bai, bolea ederra. Hortikan zaile da, ondo kruzatzea. Bai, hor. Ez du gozatu, gankatara. Bai, pausoa eman azuen, eta seguro aski... Sotamanoz harrapatuko zuen, Irribarriak nahi zuen bezala jo balu, baina toki txarrera joan zaio atzera egin behar Olaizolak, eta ez zinbildu gero berderaino. Bi eta bat Irribarria aurretik. Zake ona. Buruz gai, pasatu. Aiatze alda. Ez. Txapa jo du. Ez que Josetxo buruz gain pasatzen dizu. Kara herri eman dio. Ez que palakin bezala, Josetxo, mutilone, palakin bezala. Eman egin behar zaio, bai, pilotak irtera ikaragarri du. Fantuzitipino, eman egin behar zaio. Karagarri emate dio, garritzeko modun emate dio. Baina, Aimarrek hor pixka bat presionatu nahi, zandu esan ez bezala, dejadaiken baiek hemen neho, baina mandion zaplasteko. Dejadaik ez dio ingo, Ez, oso pelota garbi ikusten badu, baina oin... Nuk jarri dino. Dejada egitea gainera gero eta zaila dago gaur egune jende duzia airerako jartzen baita. Eta oso aurren geratzen zea. Sakatzen ondo aida. Zake zuzenik ez dio iten, baina obligatu hor gehiegi jodu ezker pareta. Kanpora. Ez, barrunda. Kanpora. Ni baino, bista hobea izan dezu. Lurreko txap harrapatu du, lau eta bat. Ba... Eta partidu hasi besteik ez da egin. Partio azkarra izango dala ematen du. Bai, pilota aldirik ez dela izanen badaki. Josetxo, eske, pelota ire batek hola jotzen duenien, ezin da pelotaka da tanto luzeiken itzen. Lekuzkampo ateatzen zaitu. Lau Irribarriak bat Olaizolak, sakea Irribarriarena. Hemen da Iker. Sake ona, aurreratu inda. Eta gora. Ez, barru. Libratu du. Ikaragarri eman dio. Frontisetik nola atera den, ematen zuen ezker pareta goian harrapa zezakeela. Tximeleta bat bezala da dira, Aimar bat, Tximeleta izatea bat. Ikaragarri, Oain ezen pelotak ada eman dio.
Zaki aurreratu inda, bestela ia sinesku izango zuen, da hor Harry, gozatu. Hemen ze altura hartu dion pilota. Eta zazpi pasan aidez hartu beharra izan du. Bost eta bat. Jesus, Jesus, Maria eta Jose. Zer da hau, Jose? Uste haue, uste haue. Zer da hau? Uste haue, Aimar. Hau ze izan da. Uste haue, non egin du potea. Hau ze izan da, sotamanu hau. Baina, neri... Nik olako ikesta ikusi. Bai, bai. Ni bat nator zurekin, baina nik horrelako bilotarik ere ez dut ikusi, eh? Pelotare oso bizie, bane, da, banan-banan askotan... Frontizetik nola ateratzen den, nik horrelakorik ez dut ikusi. Bai, baina eman dion sotamanu ikusi aldezu olakoik. Zugarri eman dio, iru kuadrotik. Bai, bai. Gozatu dena, gure buruz gainetik pasada. Bai, bai. Lehen ere izan dira, jotzailea, baina bederatziarren kuadrona, indupotea, eh? Otzailek, olakoik, banan-banan, Josetxo, ez da izan. Banan-banan. Ez da uste izan direla, baina bueno. Nik ez dut olako pelotazoek ikusi sekulu. Bueno, eseri egin dira, aprobetsatu egingo dugu, publizitateari tarte txiki bat, orain txegatoz, labritetik, sei eta bat. Zazpi eta bat, tarte txikia esan digute, baina tarte luzea azkenean, tanto osoa joan zaigu, eta tanto ederra gainera joan zaigu, eh? Eira, nundi defenditu duen, un, baten aiatu alda, biharrenean ikuste. Biharrenean garbi. Biharrenean ikuste. Bai, bai, ontzat eman due, baina niretzako ere biharrenean izan da. Zuzenen irutu izate, bigarrenen, eh? Hemen. Hor, ja, pelota berriz beti gora ditu. Eta gero ezin berriz bere tokira bueltatu zazpi eta bat. Eta dirua hasiera Aimarren alde atera da, baina sei eta batekoarekin urdin kantatzen hasi dira. Bai, eta ikusten nahi ganakin zer esanik, ez? Bai, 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 garbi. Dirua jokatu behar duenak, badaki zer dagoen hemen. Zabal aldera tokitxarra, eta bildu. Da ondo, alturakin. Hor dago aldea, Josetxo, hor dago. Kusi aldezu guaino. Eta eman hortik ere. Eman, baina arritzeko modun eman, eh? Erantzi egindu. Eta ezin. Konbeni zaio Aimarri, olako tanto bat, obesea. Bi eta zazpi. Aurkaria pixka bat nekatzean, mutu. Bi eta zazpi. Baina. Zer esaten dio abezetxeak. Ondo. Zer zango dio, ba, oso ondo. Bi eta zazpi. Bigarren atera du Aimarrek, sufrituta. Eta saken asmatu beharra dauke. Baina, ustela, gero... pelotegoen sartzen dienien, hor nik uste jokun jardun duenien, nahi eta jardun diola hor eskubi hori topatu nahien.
eskerra sartze joanen, atzeak ateatzegu, eh? Atzeak zeituen, eh? Denbora ematen du gero, pilotak irtera azkarra du frontoitik, baina gero lurrean, baina ez diote, askotan uzten lurrean, ez diote, uzten bote egiten, hemen, atzo gauen, ikusi genuen partiduen, bote egiten pelotai oso gutxiken, bengutxegia bate, ez zion uzten. Asera batean, eta... asera hartan ikusi genuen potean eta jokatzeko prest zegoela adirazina izan zion Iñakiri, burrukara etorria zela Donostiara, bi eta zazpi. Ezkerpareta asko. Bila, gantxoa, harrapatu ezin bildu. Hiru eta zazpi. Hortxe dago Aimarren gorko arma importantena. Sake bueltan. Sake bueltan. Kusi dio, baina... Gero badaki, hor eskubizo ez baio kentzen berriz urrungo jokaldiek pelota garbi izango dula. Baiatu da, baina, ja oso hankak eta oso deskoordinatuta. Hiru olaizolak, zazpi, Irribarriak. Aimar. Oso oitik, ezker paretarik garrapatu gabe, bila. Iritsi egingo da, eta ezin bildu. Lau eta zazpi. Sake bueltan, haundia emanagatik, joan egin entzaio bila, eh? Orain joan den bezala. Bai, bai, danetan jungo saio. Sartu egin du golea, baina abiatu Aimar. Badaki, badaki, bere aukera hori dala. Baina jasotzeko moduko pelota ematen zintzula, baina... Baina azkar dator da. Eman indio indarra. Bera jorduko abitua zen, Laister Kazabalalde horretara, eta hortik gauzak errezak ez dira izaten inoiz. Olaizola, goitik. Ezkerpareta askotxo berriz ere. Barrua, baina baixi iritsiko da. Sotamano zongi. Sotamanoa ikaragarria. Irribarriak, Eutsi Aimarrek, zabaldu nahi. Eskubide bile. Mira, eskubide ere. Zerakik urutzatu dion. Eta ezin. Zer eskubinka da, nuk harri duen. Eskuinez dotore. Dotore? Bajina batek eskubide. Eskuin batek ere ezin du. Hoxe, hoxe zatean dikun. Bajina batek eskubide dutena bere. Bai, bai. Esku hauen hartuko lukate pelotaka da hori. Eskuin batek ez dezake hobeki egin hori. Ez dio, asmatzen zaken. Baina alture eman dio, baina. Gero jokun sartzen maie. Aurrekoan gutxi xamar ezkerreratu dio eta oraingoan gehiegi sakean. Eta gero, kusi non jarri dian. Leku, perfecto, bere toki. Zortzi eta lau. Irribarria pilotaren zain, orain txe jaso du Aimarren eskuetatik. Hemen da, Iker, lauterdian potea. Goitik, aukerako pilota, Sotamanoz, ongi. Oso ondo, Sotamanoz. Bolea ona, zabaldu. Mandio, eskubize, mandio. Ez. Ongi askatu du besoa, altura behar zuen. Baina, gehiagitxo bilatu du. Nundik handik eaztie behar dezu, kolokatzo gore kantxan. Bederatzi eta lau kusgarriari da jokatzen Irribarria. Kusgarri da, kantxan egin nahi dana. Eta... kusgarriari da. Zagit, Josetxo Nikolako... Iruro eta amabost pilotaka da orain arte. Pelotaka da gutxi, baina izan dienak. Irribarriak egin dituen bederatzi tantoetatik, atzean zortzi, eta bestea sakez. Oain eman diona. Aldemenetik, kostautika, harrita, ze zarpazo eman dion. Aurrelaria dela, baina tantoak atzean egin jenditu. Ola leku hola enezkeo zertan ibili, Josetxo. Bi iru pelotaka datan hausik ezu aurkari, Ez du ongi joa, arruan da. Horain ere ez du ongi joa. Eskuinez, gerria sartu hemen da Iker, Sotamano zederki. Ordu, zuloa, ordu, neurruti.
Barru aldera, hemen dator Irribarria, atzera laizterka. Eta oain bai, arrapatzagorik. Hortxe, partiduen lortzen badu, pixkanaka, pixkanaka, gohortzea, Irribarria, nekatzea. Ezkerkada izan ditu Aimarre pilota gaizkiota, eh? Oiek normalean uzten dute, seinalea eskuan, eh? Eba, abiadura hundi emate jo, eta ez da erresa horren pelotei jartzi, eh? Bai, da horrelako kolpeak ez tira onak izaten, gerora pasatzen dute oiek kontua. Gero nik uste Irribarriak, ja, momentua izaiola jatzek, dejadan bat eiteko, eh? Bai. Bai, ja horre eskubiz de jartzen danin da, Aimar ja automatikoki lauterdi bost kontan jartzen zaio, da usten dio zulue, dejala garbi egin bere tanto izateko. Bederatzi eta laulen, orain bost eta bederatzi, hor da Asier Anaiarekin, eta Jon Apezetxea Irribarriarekin. Denbora Apezetxeak eskatua zen, baina denbora hori ia betetzeko dago, beraz ezin du tarterik egin orain. Eta pilotalekuan giro ikusgarria. Epaileak erne. Egera ze ambiente zen. Larogeita zazpi pilotaka da, Irribarria sakaren bitartez bat egin du. Eta Aimarrek egin dituen lau tantoak, laurak ezkerra irez egin ditu. Bai, hortxe harrapatzen dio, hortxe dauke bere. Ez dakit Irribarriaren akatza esan edo ez, eta iruitzen akatza handiki daukanik hor, baina Aimarren minetxeko tokia hortxe aurkitzen dut. Beste inun ez dauke. Goten sartzen badien hausitu itxentzaio, eta... Baina, bueno, hor dago, eh? Behatzi eta bost, ez da beste munduko aldea, sakea bera du. Partidu, ba, bueno, nahiz den motxa izan, intensitate handiku da. Eta nekeak, ba, pixkanaka, pixkanaka, zer esana igual esan laike, eh? Komeni zaio Aimarri, eh? Tanto gogortxo hau gorrak itea, eh? Iota berri, ateraldu. Bai, hau izango da igual zuko esan dezun. Irribarriarena. Bai, jodunin iritu zat, nahiko pelota oitute gaudanakin. Mantxosiagoa, ez? Bai, lurrean bain epein. Bueno, frontizan ez zain nahi hain lehorra iruditu. Bost eta bederatzi lehorrik ez baita orain. Ez, baina ja. Hankatara, nahita. Bila. Ez du asmatu. Eta orain lanak. Horre bai, jozitxo. Ikusi alduzu, ikusi alduzu, nun jarri duen pelota. Aurreneko lana oso ongi bete du Olaizolak, sakea oinetara, gero errematean aukera izateko, baina ez du aprobetsatu erremate aukera. Besteak jokaldia ikusi, eskuan harrapatu. Eta eman. Nun jarri pelota, ze restasun. Amarreta bost. Harrituena, harrituta. Ikusi dugu, ez? Baina beti oin artean esan izan dugu. Beste aurkari batzu. Beste aurkari, ez. Beste aurkari, honi igual zaio aurren zein dagoen. Multillo hone dauken gatza garrotea da, extraterrestrea, Josetxo. Zaila, eutxi ala ere, eutxi horri ere, hau ez. Ameika eta bost. Honi nola eutxi? Ez du merezi itzikik ez. Ikusin beharra. Ikusi eta gozatu. Ikusi eta gozatu zein duen oain. Takenia etzen pelota erresak. Ez. Horri bida. Presakako lanak ez dira inoiz errazak. Horregatik, no? Aimarri pelota oso ondo jarri dio. Erorik entzaio. Pelota saile. Ez du gozatu, da atzeaka datorren bezela, buelta eman, da, urrengo amai, harri horrengo. Indarra hundiko mutila. Orain, ezker Sotamanoz, herri aderki sartu, Sotamanoz eskuinez, ordoa bila, txokoan, herria sartu atzera, eta ezin.
Bueno, pilota cada una, atera dugu izuterrak. Akaz txikine iten badu aprobetsatuko dio, eh? Ezin du sartu floritura horietan, eh? Txokon, paradita, eta... Bai, ondo ikustea, ikusten da, nausitu iten dala, eta nik uste horre konfiantza ematen diola, baina konfiantza hori... Bala espaena, ondik ene, zulo ondiagoa izan da hobedu. Sei eta meika, hemen txeda. Hemen ere behartu du ba, eh? Baina... Zain ederki sartu duen orgerria. Paretan zehar. Zuzen, zuzen, ezker paretan barrena. Sei eta meika. Zabalera ateako jo, Josetxo. Bai? Arro, arro. Arro, arro, osaka aldatu indu, txarra. Ziero txarra. Zazpi eta meika, oraingoan asmatudik. Arro, arro, pelotaka da makal, makala. Oin arte beti ezker pareta indarren jotzen ibili da. Da oain, esan du ez. Sake honekin irabazizion finala iru jori. Bai, min asko intzion. Goi, goitik, makal, aide sartzeko ere oso txarra da. Zazpigarren kuadroko arrasta ere etzen urruti, eh? Zazpi eta meika. Bai, zabala da, bueno. Erki. Hemen da Irribarri atzeraka eskuinez. Sotaman oren bila Aimar. Zabal aldera berriz. Eman egin dio besteak. Eutsi. Eskuinez berriz, eh? Zabalera tokitxarra, tokitxarra. Bildu nola edo ala, airearen bila. Gantxoa harrapatu Aimarrek. Ezin pasa ordea. Atzera egin du, eh? Eta kanpora. Ai, berri hortuta, saie. Amabi eta zazpi. Eta bai, tantoa gogorra zioan, eh? Ai, oso gorra. Bost antoren aldearekin, aurreneko atxeden aldi luzera, Gipuzkoarra, amabi eta zazpi. Jaso dezagun, bixi-bixi errepikaldia, eta lehen bailen iragarkietara. Urrengo tantoak, ies, egin ez dezagun. Goleare oso ondo dominatzen dut, horra atxeak etorrike. Oso zaila da neurri ondo hartzea, eh? Hortxe da, amabi eta zazpi, orain txegatoz, labritetik. Irribarriak amabi, Olaizola bigarrenak zazpi, bete da hirugarren minutua, pilota Aimarren eskuetan da. Irribarria zai aurreko
pilota bera izanen da. Da merezi izan du, eh? Hau ikustenak. Bai, hori xe, bueno, bagenekien, zu gurutzea jarrita zenion partida honi. Somatzen genion zerbait, eta ustora gaude, hemen da, Gipuzkoarra. Ezkera irez, Aimar, aukerako pilota. Goitik, oso arro, oso indartxu, Sotamanoz ezin nola izolak. Atzeraka laizterka zato zela. Atzeraka, pelota ondo gozatuta. Zailtasun guziak eta gehiago zituen pilota horrek. Beraz, ez dezagun pensa, Aimarrek utxe egin duenik. Irribarriak sartu dio tantoa, amairu eta zazpi. Hor sake eskerpareta jotzen dienen, ez dio asmatzen, ez dio lekutik ateatzen. Lotaniko garbi, uste dio, hombre. Ez dio gehiago. Manetzi jo. Zer egin behar lioke, zabaldu gehiago? Bai, dibak, eta alegintzen dala hori egiten, baina pelota gaina azkarre tortze zaio, eskerpareta jotzen duen. Gainetik entzeare, gutxi alda. Zeu, zulo dauzken, dejada itekore, Pelota txarrea ditu, Eta kanpora. Bai, pelota txarrea junda. Zuloan... Sartu beste irtenbiderik etzuen Aimarre, kortarase joan da, abiatua zen ordurako Irribarria, eta bai, aukera txarra hartu dora ingoan. Bai, ondo kurutzatu dio, bestela aukerako pelota zuen botea, nik usten perak. Berri zeren nahi zuen tokian, eta aurrera jeisteko ere, bai. Zulo handia irikidula, haidez etzela aliatuko inoare Aimar, etzen aliatuko, Baina? Gurutzatu eta hor obligatu induta, gero. Bai, pilota horro ezker paretatik erori eginda bapatean. Bueno, horrexen bila joan da, Beste irtenbiderik etzuen, Aimarrek. Kusi du, gaina aurreak adigula. Ola izola, ea zesake ateratzen duen orain goizuetarrak. Goitik garro, ezker paretarik gabe, bila, txokoan utzi, paretak lagundu egin dio. Eta buruz gain. Ez du asmatu, Aimarrek. Bai, Josetxo, hori betiko kontu da, atzetik zoazenin, aurkarie geneti pasatzen nahi zei zuenin, ezin dezu fallo mini txikinik egin, da zaude obligatu, eta begira. Bai, zirrikituak ez dira hundiak eta asmatu egin behar izaten. Boleak da ikara harri mandio, baina. Baina aurretik ere horrelako sake bati erantzuna antzekoa izan da, eta orduan asmatu egin du errematean, ez da sake txarra hori, Baina errematean asmatzeko zailtasun gehiago, azkar datorrelako pilota noski. Ezker paretarekin sakea. Gora. Bai. Eman dio ba, baina gora. Eta... Amabost eta zortzi eta zuloa hundia, Bai, zuloa, gero. Zuloa markagailun. Goazen lehen bailen orain iragarkietara, gero, estela... Demorarik gabe, geldituko gara, errepike aldiarekin, azten bagara. Beste tanto batek ies egin digu. Ez dakit zeinen errua izanen den, baina sarretu egiten honek. Bai, ba, santoa oinaia ikusten errepikapena. Zan dizut, zuluak ikaragarri ditula dejada iteko.
oso ondo inein du, baina bi metro altu inbazune, tanto berdin berdin zuen. Tanto ona, ongi bukatua, Ikerrek, 16-8, eskuinez Irribarria, ederki gurutzatu, ezin Aimarrek. Bai jarrire, 17-8. Eta ikaragarrizko, exibizio bat ematen nahi da, frontoian, Partida ikusgarriari da eskaintzen ezkerra. Eta Aimar dauke kontra, Bai, bai, ez dari... Eta egit orain arte lehen aipatu duguna, bai. Bikain aritu da, Merino bigarrenaren aurka, Aunarenaren aurka, azkeneko igandean, eta aixe irabazi ditu, orain arte irabazitakoak, eta ematen du, hau ere, aixe irabaziko duela. Ez que geneti pasatzen nahi zaio. Eta Aimarren kontra, Frontoitiken ateatzen nahi da. 17-8. Irribarria. Berriz ere ezker pareta askokin. Berriz ikaragarria berriz ere. Olea barrura. Olea berriz ere. Ezkerrez jarri da. Nola ateratzen den frontisetik, Nik uste frontisetik biziago ateratzen dela eskutik baino pilota. Tanen akatzen zaio, tanen. 18-8, bigarren atxeden aldia, tantoa ongi bukatua. Ba, eta arrez irabazi behar du baina, Hala ematen du. Bueno, esango dugu, Josetxo. Relebo esaten eginen horren gu anginen eta ikusi genuen. Beste batzuetan ere anginen. Ikusi dugu, belaunaldi berri bateko pelotari batek, erasten epoka handi bat markatu duen pelotari bat. Ikusi nola ateratzen den, zeinen ederki markatzen duen, ezker hormatik bizi gainera, txapatik etzen urruti, Bueno, eserita daude, errepikaldi azkar, goazen berriz ere iragarkietara, bestela, ditugun gutxi horiek ez genituzke galdu nahi. Irribarria sake ateratzeko prest. 18-8. Eta pilotaka da gutxi, markagailu honekin. 144. Zaila da. Eskuan. Ongi gurutzatu dio atzeraka dator. Eutxi ala ere.
Tejada Choa, bederatzi eta emezortzi. Bai, pixkaba nik baita uste, ja irabaztaile sentitzea da, eta... Baina nindun jokalde hori de hor, boleaz txikitzea, eta... Bueno, pixkaba, ontsa esan dio apetetxak ahazteko eta segitzeko ematen, jarraitzeko lehen bezala, hala, aprobetsatu ingo dio, akaz txikina aprobetsatu ingo dio. Ez da gizere esan dion Asierrek Aimarri, eta ez... Ez esango jo zu. Bai, bino, ez beste zerbait egiten saiatzeko ez dakit zabalaldeko sake hori. Bai, hortxe dauke aukera. Besteak jarri dion aurpegi ez dakini fede handikoa zen. Bederatzi eta emezortzi, Olaizolaren da sakea. Kantxa erditik abiatu da. Ezker Ormara, Eutxi, Bila, Gantxoa, eta ezin. Larri zebiltzan hor gure lankideak ere. Bai, hor, ezkera protekzioa daukaten. Ezkutatzen bazituzten lanak. Amar eta emezortzi. Hortxe ditu, bere aukera txiki horiek hortxe ditu. Sake restoko gantxo horrekin. Sake bueltan, bai. Eztakinik, luzean ezkerra sartu denean, songiote daukan ezker hori, eh? Elitzateke harritzeko izan, hainbesteko kolpeak gain atzetik hartuta, ez? Amar eta emezortzi. Zakona. Eta atea indio hori, re? Bai. Olaizola, goitik, olea ona, bila, gantxoa, eta jaso. Bai, baina hobedu utzita. Erki bukatu da tanto, Olaizola, kameika, tamezortzi, honek ez du etxiko. Ez, lane jarraituko du. Lanea jarraituko du honek, ona izateaz gainera, langilea baita. Oane erakutsi du, ze boleak ada eman dion, Begira, atzeak atea eta... Oina, abia duran pelot, Aimarrek jodunin pelotak arbie, Iribarria jotzen dunin hor pare hortan, ondo gozatu du Aimarrek baina, Beste abia dura bada hor jasutxo. Olaizola. Zake ona. Eutsi ordea. Da altura eman, da denpora. Bila bera. Ez du ongio. Atzera Ikerrek. Osatu baina ikara harri. Eta ezin. Ze altura eta ze gatza, Pelota zailea jarri eta... Oso zailea. Gerrien nola sartu dion, Eta hori ederra izan bada, eskuinez egin duenak meritu gehiago duela iruditzen zait. Nola jaso duen, arro-arro, asko gurutzatuz. Bai, da horrek eman dio, asti, berreze kolokatzeko. Ez dio inolako aukerarik utzi Aimarri airean sartzeko. Ez da inungoik, Eta gero? Hemen zin, eta urrongoa ja, nahiz de motxan txekiatu goi-goitik, gozatute. Gaina gozatute, jo, pelota, sartute, jo, eskun pelota. Emeretzi eta meika. Iribarria, lauter dian potea. Zake ona, zake ona. Zaila eta tantoa. Tantoa zuzenean, hogei eta meika. Zake ona zen oso. Zake oso ona, azkarra. Azkerpa eta jodunin hor kontrolatzea golpea ia ezin izku da. Hau da zake txarrenetakoa. Aide zartzen. Airean joan nahi baduzu. Txarrenetako azkar dator gainera. Eta eskerparetan irrizketizu, ez dakizu, igual pixkoak gehiu ateatzeizu, genea. Hogei eta meika. Irribarria. Hemen da Iker. Sotamanoz, oraingoan. Bila, iritsi egingo daimar. Gurutzatu, eta harrapatu. Diormakoa, harrapatu ingo du. Hemen da berriz Irribarria. Erki, hogeita bat eta meika. Izan du bere aukeratxoa tanto netan Aimarrek, baina ez du aprobetsatu. Ikerrek bai, hogeita bat eta meika. Tanto ona jokatu baina Ikerrek.
Zabalaldean nola bukatu gero da, eta ez hori bakarrik. Horrez pelota atea dion, eh. Defenditu behar izan duenean nola, nola eutsi tantoari. Pasa indu eskubizia. Gero ja erremate soragarri. Azkeneko sake aterako du gaurko partidan Irribarriak. Berak azkeneko tantoa nahiko du. Merezi ditu. Hemen da Iker. Jende asko zutik Labriten. Sotamanoz Nafarra. Ez du gozatu oraingoan. Gerria sartu. Bolea. Zabiatu. Goitik. Sotamano Aimarrek ere. Ongi ezkerrormara. Bolea. Ikaragarria. Gantxoa. Arrapatu. Eta Aimarrentza tamabigarrena. Bueno, bada lana. Eundalarogeita mar pilotaka da. Azkenekoa Aimarren eskuinka da hori atxedena eskatu du apezetxeak Irribarriaren zat. Jo, bolea ze karagarri jokatzen du. Eman egiten baiteo, bai, bai. Hor dauke, bai Sotamanoa eta bai bolea. Alde batetik gorko... da bermea, segurantzia hori. Eta bestetik gainera, pilota azkar etortzen zaiola aurkariari gainera. Bai, bai. Katza baitauka mutiko honek. Orain jokatzean era onta jokatzeko. Doai guztiak ditu. Doai guzti, nik uste, denogakin nun hau pelotari karagarri ja bazela. Bai. Karagarriago izango zela, baina nik eurre uste dut. Hemen jaio dela gaur figura izugarri bat. Pelotan epoka bat markatzeko moduko pelotari bat, eh? Baina, eta pelotari hauekin oraindik nabarmenago geratzen da, ba, espaldian esaten ditu noiek, ez? Zaila dela banakako partidetan benetako leia eta oreka izatea, bat indartsua denean, horrelako doaiak dituenean, pilota hauekin, noski. Pilota hauekin oraindik gehiago haunditzen delako zuloa, bien artekoa, ez? Ne iruitzezat, Josetxo de Osein pelotakin emutilonek txugarri eda, Nik pelota esautzen detenatiken, nik ez dut olako ikusi. Zuni baino behi esautzen dezu. Eta igual behar bada esan, bai, baina... Garaiak... Ezberdinek, baina... Bata bestean aldean jartzea eta zaila izaten da, baina... Baina ez da dudarik asko ez zirela izanen. Horretan ez dugu zalantzarik. Amabi eta hogeita bat. Aimarren adasakea. Ez du ezker pareta harrapatu. Potean labor geratu zaio. Ezeus. Eta bildu. Ez du ongi. Erdi huts. Zabalaldera naita. Baina eskuinez ere eman. Eman galanta, eh. Zabaldu. Hau ere bai. Badu ez du alturarik. Alturarik etzen hor. Eta lanean segi behar. Hemen da Iker. Txapa. Ja utzita zuen Aimarrek, eh? Aimarrek utzi egitu. Nu jarri dion pelota, ez zartako eman dion. Amairu eta hogeita bat. Egin dute lana, eh? Bai, Aimarre, eite eulana, saiatzen nahi da, baina gaur aurkari horren aurka. Atzera egin behar izan du. Horre atzera, izatea ba. Askotan ja galduen atxeok eta tejada egin ez, hain di jarretxin goia. Berak segi lanean. Kusiko diago, hain digen eta. Pilotaren zai dago, Irribarriak atxeden pixka bat nahi du. Bai, tanto bestea gainean. Hemen da, Olaizola bigarrena. Lauter dian potea. Goitik arro, oso arro, eta ederki erantzun. Zabaletik, eta ezin.
Amalau eta hogeita bat. Nekatuta dagoik ere. Bai, tanto aurreko tantune. Gero oso azkar jokatzea. Astik ez daukazu Josetxo Arnaza hartzeko ere. Pelota jor dugo berriz genin daukazu. Ta hori, hori kigarrizko neki da. Ez da berdine pelota jo, bestea boten jarri zortzik erdin. Bitiarten Arnazaldi bat hartu ez ez. Jotzen dezu, behiratzen dezu aurkariari. Aiba, jodik pelota, hemen dek berrize. Hemen Aimar. Zazpiarren kuadroan, frontizera begiratu zorrotz. Goitik, orain, hobeki sartu dezak eskua. Bila. Igi, bolea ona. Zabaldu, iritsi egingo daiker. Ordu aukera. Ez du altura nahikorik, eutsi ikerrek, gantxoaren bila. Eta kanpora. Kanpora guntzaio. Hogeita bi eta malau, Iker final erdian da. Bere lehen mailako parte hartzean. Final erdian aurreneko aldiz jokatuta, eh? Bai, final erdian eta erakutsi duna Josetxo lehen esan dizutena, eh? Hemen ikusi dugu gaur jaiotza bat. Kanagarrizko pelotari. Pilotari haundia. Haundia, hogeita bi eta malau berehala. Inguratuko zaigu Xabi Anduezaren mikrofonora. Guztira 216 pilotaka da. Eta eskerrak Aimarrek ez duen etxi. Lanean jarraitu duen. Beste batek aspaldian utzia zuen. Eta horri esker izan dugu ikuskizun geixeago. Eta horrek berak edertu egiten du Irribarriaren garaipena. Xabi Anduezak hortxe du, Iker, nahi duzunean, Xabi. Hemen txeda bai, Iker Irribarria, zorionak, Iker. Eskarrik asko. Oraindik labrit osoa zutik, txaloka. Oraindik ez da isinisten, ez, bola. Aimar bezalako txapelun handi bat irazte auketen. Ikaragarria, partida handia jokatu duzu, aurrekoetan egin duzu, baina gaur hori da ezberdintasuna agian, ez? Gaur Aimarro laizola txapelun handia zegoela aurrean. Ba ez, nik uste, Aimarrek hor normalen baino gehiago fallatu loa, eta aurretik ez zula asmatzen tantoa puntilatzen egonez, baina, bueno, nik elan hain dut, aste honzon zehar, da gaurre bai, asko sufrituet, tensioare ikaragarri zehon, eta, bueno, azken esatiztuna ez, baina digan ez izinistu nabil. Añoia daukazu hor, ezker beso esku horretan, jotzen zen duen bakoitzean jendearen zurrumurra entzuten genuen, pelotaka da jendeak, denetarik entzun du horrelakorik ez dugu ikusi, txapelduna undiba jaio da, eta horrelakoak kazetarien artean, zaleen artean. Ez dakit, ez nik aurre disfrutatzea torren naiz, eta asko disfrutatu ez, sufriture bai. Bukaeran ikusten ulako Aimar bazet horrela, baina bueno, lan hain dugu eta bueno, azkenen lortu dugu, ez. Gaur ustez ezkerrakin bukaeran lehen kenduta ba, asko osatutela, eskun sartu zei pelota eta pelotak nik uste aproposaziela, eta bueno, oso pozik. Hala ere, zazpi eta bat aurreratu zara, hasieratik beti alde politarekin joan zara aurretik, lasai xamarra alde horretatik, 18 eta 8 ere bai. Bai, ez, lasaitasun puntu bat alde horretatik, baina bueno, beste alde batetik tensio ikaragarri, ez, ba. Aimar bezalako pelotari bazolako kontran, da ezin nintzelako bat ere, ba, relajau, ez, eta bueno, lasa izan da, pena bat, ez, hor, azkeneko tantotan, ba, nahi asko sentitutelako, nik uste, fizikamente haino gehiago tensioa zala horre afetatzen zitena, eta bueno, pena bat horretatik, baina ez zela partidu ikaragarri bat egin, eta bueno, ilusio ez gainezka. Antzen astean jaunaren ari irabazi eta gero santzen nuen, Aimarri etzaio burutik ere pasako nere kontra galtzea, gero astean zehar siniste joan zara, orain errealitate bihurtu da. Bueno, sinistu beti inbar da, ez. Elekzioko unen esan nuen, partidua jokatzea tortzen malin bagea, ba, esperantza delako da, eta ala ziren, ez, gaur esperantza egin gendu zen, baina ikun Aimarri ikera errezko pelota dela, txapeldun handi ba, baina, bueno, lortu dugu irabaztea eta alde hortatiko sopozi bat, txea. 19 urterekin eman duzun erakustaldia, Aimarri irabazita, txapelketa bikaina jokatzen ari zara. Orain final erdietan, beste pelotari handi bat aurrean izango duzuna. Bai, atzo, demostar duzun oinatzek, ez, ze ritmo sartzen da, ze fensa dauken, sotaman no zenbat ematen dion, eta, bon, beste aurkari zail bat, beste txapelun handi bat oinatze, eta, bon, haber, ba, gaurko partidu bezalako baiten deure eta irabaztea daukun. Horroera sartzen zarenean, kostako zabiltzu loartzea, tenba, buelta eman behar diozun, eh? Zer egin dut? Bai, partidu eta gero beti jelo gaitzki, ez, tensioa horre izatea, botatzea asko kostatzea, baina, bueno, gaur ikuste, nahiz eta loik ezin, opari handik ingoatzela etxak. Zorionak, gozatu! Hale, eskarri asko!
Bueno, hortxe da, irribarria, pozez gainezka nola estaba egongo. Guk orain zenbakiei begiradatxoa, Olaizolak 11 tanto egin ditu, lau pilota garbi xamar galdu, irribarriak 18 egin, 3 galdu. Olaizolak egin dituen tantoak, sakearen bitartez bat, irribarriak sakez 2 sartu dizkio Aimarri. Aidez Olaizolak 6, irribarriak 2, gehienak atzean egin baititu, irribarriak berehala ikusiko du gormabiko bat ere egin dio irribarriak. Aurrean Olaizolak 1, irribarriak beste bat. Eta atzera jota, irribarriak 12 tanto, Olaizolak 3. Guztira 216 pilotaka da. Denbora, 46. Olaizolak guztira Aidez baldakizu zenbat, Jokin 60, potean 44. Eta irribarriak Aidez 43, potean 69. Aimar Olaizolarekin hitz egin nahi genukela esan dizuegu lehen, hortxe duzu, nahi duzunean, Xabi. Hemen da gurekin Aimar Olaizola. Bueno, geta bi eta malau, ikaragarri, partidu ikaragarria jokatu du Ikerrek. Ba, nik uste, gainetik pasatu diala, ez. Hasiera ametze ikaragarri eman dio, ne horregen egin non jarri, zertigan aurre joten itzanen buruz egin pasatzen zian, atzen gelditu, eta aire zazpiti, zazpiti, erriti, zortziti jo behar nun, eta ella sateo nik uste kantxatik atere diala, ez. Gero horri izan duan momentu batzuk, igual, nik esakean nune, igual gehiago aprobetsatzeko, eta tanto egin importante izaten, dioz, horri igual partio berdindu baldin manun, lana gehiago maten alin, ez, minan ikuste, gaur beran egin askota zego behizan duela, eta ez, nengo aitzak. Horreko partidaten ere ikusi dugu, Iker, ikaragarri jokatzen, pelota astintzen, kainoia dauka hor, joan zen astean ere, hoxe ikusi genuen, baina, jendean guztiek esaten zuten, bai, baina orain Aimar dauka aurrean, ala ere berdin jokatu. Ba, nik uste, berak, lehenko nesan, nik ez gaurko unen, igual golpe gehien adun pilotaria, aurretien ikaragarri, batean diota lautik antartukare, Airez baza jartzen behar rebotera jotzen, ez, eta nik uste, berak, lehen esan, nik buruzburu, Eikara garri jogatzen du, txapela baino gehi irabaziko ditu du, eta gaur bintzat lehen esan duena bera, ni baino askota zego izan du, eta ez du, ez dara esatu. Zaten ari dira, txapelduna hundi bat jaio dela, zuker esan duzu, txapel bat baino gehiago irabaziko ditu, latuaiak bat ditu, Ba, idudik, bakarra beti esaten duena hemen, gero, gauza asko ze esan egin dut, eta suerteare beharko du ez, baino, gaia bintze ikara garri dagoki, pilotari gazte, kristo neurra, denbo igetzi zu ematen, lehen batzuk horre ja inkomodo sentitzen, zer dienakin ez, aurre oiarri, atze oiarri, gelditzen itzan batzutan bosten ausei, eta ala ere jaburuz gain pasatzen zian, ez? Eta nik uste, ikaragarri ematen dila eta hola ba defenditzea bat zailo da. Horixe, sentitu duzu ezinean, ez? Azkenean? Ba, enagin non jarri egin esateko, nik uste ikaragarri eman dila ziena, eta gero behena pixkat horregatik, ez? Nine horrege, zan du hor tanto bat obeste nik sake hartu gane buruz, sake hartzen zune, ba mina imarri zaten da, ez? Eta takadak aprobetsatu, eta nik uste gaur, biru tantakon bat egin dut ola, baina eskuala asmatu horri izan dute, iru bat, iru lau bat tanto igual asmatu ez zuenak eta horiek askotan aprobetsatuzkero beste bosei tanto gehiago izaten dira eta beste partio bat izango zen. Nik uste gaur bera nire partio kompletu egin dula eta errex iran zidea. Aimar, gazteak badato zela, hemen daude, argi dago, ez dakit zer esan nahi du honek, hemendik aurrera, argi dago zuentzako gero eta zailago izango dela, finaletan egotea txapelak irabaztea, duk 37 egingo dituzu azaroan, ez dakit. Ba, ez dudik, nik uste garaiare bat zela, ez, hor urte pila baten ia pilotari berdina, baina hoa hendik gane, nik uste ikusi markoa zein ez apele irauzten duen, ez, aspalditik ari gauri zate, baina azkeneko txapelketoetan alare hoa hendik gama, baina gehien edo amintzeku hor gaude, hoa ingotan kapo meditunez, baina gaur hortik aparte nik uste jokatzeko neola, agarra bauren izan du pilotari bat ikara, garri maten zina eta ezin izan du. Ia eskera, Aimar, eta animo. Hala, eskerri oso. Bueno, hortxe da, Aimar Olaizola, nik uste irakurketa zuzena egin duela, Jokin. Oso zuzena, eta nik uste inopaino beto adierazi edo erakutsi digula kantxan ze sentzantzio izan ditun, berak esan duna. Etzekila nun jarri, aurren jartzen batzen buruz gain pasatzen ziola, atzen jarri eta zazpi-zazpi jarriki defenditzeare izinizkoa zela, eta buruz gain pasatu du. Bueno, hortxe duzue, falta zaizkigun bi partida, bat ez da jokatuko badakizue, Altuna hirugarrena pasa dela final erdira, hiru jokuko egin baitzion, etzaio behatza sendatu, beraz, final erdietan badira bi Gipuzkoar, Altuna hirugarrena eta Irribarria. Bihar,
Bilbon, Urrutiko Etxea eta Ezkurdia. Hor erabakiko da bigarren finalerdia. Bueno, gure aldetik besterik ez, gaur 8:30etara informazio saioa etorri bitartean atzoko partidarekin iritsiko gara, berriz ere Bengoetxea eta Artolaren arteko partida gogoratuko dugu beraz. Mila esker jokin. Aster handia izan da beti bezala. Mila esker zuei eta nahi duzuen arte arratsaldeon Iruñeko Labritetik. Arratsaldeon.